hasi egingo gara, bai? Nora eta Arritxu gara, Nora Erdozia arkitektua, gaur egun Usurbilgo APOaren garapenean ari da, buru belarri, eta ni hizkuntza aholkulari modura, behin baino gehiagotan eragin linguistikoaren ebaluazioa tokatu zait egitea, hainbat aponena, eta biok batu gaitu Usurbilgo APOren eragin linguistikoaren ebaluazioak. Eta erronka hau gaurko galdera planteatu zigutenean, nola balia dezakegu hirigintza eta lurralde antolamendua arnasgunea babestu eta era berean zabaltzeko. Erantzuna ematekotan biok dugun ibilbideari so egin eta konturatu ginen bazeudela gako batzuk behin eta berriro errepikatzen zirenak, ez? Zerk lagundu dezake edo zer izan daiteke mesedegarri hirigintza arkitektura ikuspegitik. Ertz askotatu begiratu genion gaiari eta azkenean hor goian ikusten dituzuen bi kontzeptu horietara iritsi ginen, bai? Oreka eta harremanak erdigunean jarriko dituzten egiturak sortzea edo egitea. Zertaz ari gara orekaz ari garenean? Oreka kopuruan, zer esan nahi du horrek? Izatez, arnasgune gehienak biztanlei dagokienez txikiak dira gehienak. Eta bi errealitaterekin egiten da topo. Batetik, errealitatetako bat da presio urbanistiko handia jasaten duten arnasguneak, hiri edo herri handietatik gertu daudenak, eta erakargarriak direnak hainbatentzat. Eta horien lanak izaten dira gehiagizko hazkundea saihestea. Eta bestetik, topatzen duguna da, herriaren biztanlei eustea eta alden heinean haztea helburu duten herriak. Bi errealitate horiekin egiten dugu topo. Eta hazkunde orekatuaz ari garenean zertaz ari gara, lehendik dauden etxebizitza kopurua eta egingo direnen arteko orekaz. Portzentaje zehatzetara ematea hau kosta egiten da, ez da erreza, baina argi dago etxebizitza kopurua bikoiztu egiten denean, edo biztanlea bikoiztea dakartzen proiektuak nekez mantenduko dutela oreka hori. Beste orekaz, dimentsioan eta tipologiaz ari garenean, eraikiko diren etxe bizitzak nolakoak izango dira. Zein ezaugarri dituzten eta nolakoak izango diren esanguratsua da, batzuetan ahaztu egiten zaigu. Lehendik dagoenaren eta egingo denaren arteko uztarketa ezinbestekoa da. Eta gero ikusiko dugun adibidean argi ikusiko duzue hori. Oreka eskaera eta eskaintzan. Eskaera eta eskaintzan, galdera da, norentzako egiten ditugu etxe horiek? Nor da etxe horietara etorriko dena? Herritarren neurrirako dimentsioa izango dute? Prezio aldetik ere bai? Dagoen eskaera baino gehiago egiten baditugu zer gerta daiteke? Adibidez, turistikoki interesgarria den gune batean, etxe bizitza parke asko handitzen bale badugu, eta ez badira saltzen, gerta daiteke inbertsio funtsak agertzea, gertatu izan da moduan, eta bestelako dinamika batzuk sortzea. Edo gehiagizko prezioek herritarrak usatu ditzakete, eta herritarrak kanpora joan, eta bestelako mugimendu batzuk sortzea. Beraz, arlo honetako oreka ere, esanguratsua da. Eta kontuan izan behar da, babes ofizialekoak, tasatuak eta libreen arteko oreka ere. Ze nolakoak diren, eskaintza eta eskaeran, era guztietakoak behar ditugu gure herrietan. Lurraldean eta herrian esaten dugunean oreka, zertaz ari gara. Etxe bizitza guztiak herriko bazter batean konzentratzen baditugu denak batera, horrek desoreka nabarmena eragingo du. Edo adibidez, herri batek etxe bizitza guztiak ingurunerik zaurgarrienean edo hizkuntza aldetik ingurunerik zaurgarrienean egiten baldin baditu, horrek kaltea biderkatu egingo du. Oreka denboran, hau tresna nagusienetako bat da hirigintza arloan, kontrolerako. Denboran aurreikusitako etxe bizitza guztiak aldi berean egiten badira, denbora epe jakin batean, zaila izan daiteke arnasgune batentzat, hoe guztiak asimilatzea, fluxu berri hori guztia asimilatzea hizkuntza aldetik behintzat, eta integrazio aldetik ere askotan. Denboran luzatuz gero, ordea izan dezaken eragina asimilatzeko modua egin daiteke.
Hoe guztiak azaltzen dituen adibide bat ekarri dugu. Adibidea oreka ikusterakoan, bideoa ezin da PowerPointean bertan ikusi eta joango gara, daukagu, pantalla osora, bale. Hau da, aztertu dugun eremua. 2001ko argazkia da hor ikusten duzuena, bai? Eta 2001 eta gaur egun gora eramaten badugu, hau da, arnasgune horretan 2019an dagoen panorama. Hau da, hor ikusi ditezakezuen nola dagoen egituratuta gune residenzialak gorriz daukazue, horia ekipamenduen aldea eta urdina industria gunea dira. Hori dago aurreko apotik datorrena da hori. Hemen urtez urteko aldea argia ikusten da. Kaskoa kale baten bueltan egituratuta zegoen, nagusiki, 2 hilara, etxe bizitza, baserri etxe bizitza 2 hilarek osatzen zuten, eta 2019an egin zuten, etxe bizitza bloke berri hau ikusten duzuena, erdian piztina eta plaza pribatu batekin, eta hemen 6 adosatu. Eta ekipamendu mailan, futbol talde egituratuentzako futbol zelai hau egin zen. Guztira, hor ez da argi ikusten, baina, lehendik zeuden 38 etxe bizitzei, 56 etxe bizitza berri gehitu zitzaizkien. Guztira, 147 hasi zen. Biztanleei dagokionez, grafikoan ikus dezakezuenez, 2001 aurretik, 2000 biztanle bueltan egotetik, garaien zegoen sasoian 209 biztanle izatera iritsi zen. Azken urteotan, beheranzko joera ikusten da hor. Ezaugarri aldetik, oreka esan dugunean dimentsioan, tipologian, 8 blokek lehen komentatu dizuedan moduan, piztina bat dute erdian, plazatxo bat, beko solairuak gehi 2 altueratakoa dira, eta gero hau guztia pribatua da. Eta gero beste hemen egindakoak dira beste etxe bizitza adosatuak edo esango dugu. Herrian, lehendik ekipamendu... Herrian, ekipamendu aldetik, lehendik badago elkarte gastronomiko bat edo soziedade bat, eta aurren parke berri bat egin zen, lehendik hemen bazegoan bat eta hemen beste bat. Beraz, dimentsio eta tipologiana aipatutakoak ikusten duzue zer nolako kaleak diren, batekoa eta bestekoa. Berrietan, beko solairuek, ikusten duzue, etxe bizitza dago, esia daukate, baita adosatuek ere. Eta lehenagoko etxeak aldiz, hau dira, ez daukate esirik, nahiko nuke, begiratzea eta gero gehiago sakonduko da gaian, baina begiratzea baita ere, non dauden harremanetarako espazioak, ez? Etxe lehenagokotik zeuden etxeetan, petrillak daude, ateak irekita daude, lehioak ere askotan, eta elkarrizketarako espazioak daude. Etxe berrietan aldiz, hau handitzen badugu, hemengo kartela hau handitzen baldin badugu, ikusiko genuke, eremu pribatua, sarbidea debekaturik. Konparatu ditzagun, edo zuek egingo duzu idea bat, non errazten diren harremanak eta non zailtzen diren. Baina hori gero harremanen arloan norak sakonduko du gehiago. Oreka kokapenean, lurraldean, herrian edo aipatzen dugunean, auzo bi hauek elkarri bizkarren egin emanda eraiki dira. Hemen dago bat, eta bestea ikusten duzu auzo berritik, nola ikusten den, auzo zaharra edo ez dakit nola ditu beharko genioken. Eta eskaintza eskaerari dagokionez orekan, egindako etxe berrietan, auzoko gutxi joan ziren. Asko joan ziren, kostako herrietatik, prezio ikusatuta, joan ziren bertara, etxe merkeagoen bila, eta batzuk dagoeneko euren jatorrizko herrietara bueltatu dira.
ez direlako integratu edo ez dutelako beraien lekua topatu. Eta lehen ikusi dugun moduan, 2017-tik berantzko joera bat ikusten da, hor ikusi beharko da denborarekin, ea hori joera bat den edo ez. Bai? Galdera egin beharko genuke norentzat eraiki ziren etxe horiek, norentzako ziren. Eta denboran ere 5 urtean dena eraikita zegoen. 5 urtean etxe bizitza horiek denak eraiki ziren. Beraz, egun biztanleko auzo batean 5 urtean eraiki eta biztanle berri guztiak etorri ziren eta pentsatu dezakezue horren eragina. Deskribapena izan da orain artekoa eta kontua da. Eta zer ekarri du horrek auzo honetan? Oreka horren, edo nire ustez behintzat, edo gure ustez, oreka horren faltak. 2011 baino lehenagoko datu xeheturik ezin da atara, lehen gobiztalena eta oraingoena, baino gaur egungoan bai aztertu daiteke, kale batean eta besteko ezagutza. Hor ikusten duzue, lehenagoko etxeetan ezagutza 100% zen. Etxe berrietan, etorri berrietan 167. Guztira, 137 ematen du. Etxeko hizkuntza lehenagoko etxeetan 185. Etxe berrietan 142. Guztira ikusten duzu 158. Lehen hizkuntza, ama hizkuntza ere esan dakoa, lehenagoko etxeetan 186. Etorri berrietan 157. Alde handia dago. Hemen, datua bateratuta daude, sekretu estadistikoa dela eta ez dute ematen xehetua kasu horretan, baina gelditzen den guztia 1,4, beste guztien artean banatu beharko genuke. Ni ez dakit zuei zer pentsatu ematen dizuen honek, baina nik esango nuke etxe berri horien eraginez, arnasgune izaera, galdu edo behintzat arnasgune erasan bat bihurtu dela, auzo hau. Bai? Edo behintzat muga horretan dagoela. Nola eragindu honek beste alderdietan? Nortasunari begiratzen badiogu, identitateari edo nahi duzuenari, begiratu hemengo mapa hau da, lehengo kalea esango dugu eta hau da kale berria. Lehengo kalean dira Mutxaneaz, Lokatza, Txokolate, Mañane, Etxeberri, Arrieta, Karmene, kale berria zenbaki hutsa dira. Nola eragiten du horrek identitatean? Nortasunean? Bai, integrazioan? Nik zalantza asko ditut, baina zantzuak daude, etorri berriak eta lehendik zeudenen arteko integrazio maila ez dela oso handia. Adintartea ere handia da, lehenagokoak zahartze indize altua du, eta berrietakoak gazteagoak. Bai, erabileran ez dago jakiterik, ez daukagu neurketarik. Ea aurtengo kale neurketan erabilera neurtzen den. Auzoari ere guzti honek ekarri dizkio alde ona, noski. Sozietatean bazkide gehiago daude, biztanleria gaztetu da oroar, dinamikoagoa dela ere esan daiteke, baina galdera da, galdutakoaren eta irabazitakoaren arteko oreka nahikoa da, edo ez? Hor, bakoitzak erantzun beharko du, ez? Zer egiten den, zenbat, nola eta nolakoa, determinantea da arnasgunen biziraupenerako. Bai, oreka lortzeko ezinbestekoa da plangintzan, apoan, plan berezietan, plan partzialetan, guztietan galdera horiek eta galdera horien erantzunak ondo hausnartuta izatea. Norentzako eraikitzen dugun, zer egiten dugun, nolako egiten dugun. Pasatu dira garaiak 2 marra eta etxe bat egiten genituen sasoia. Nik uste dut puntu bat aruntza joan behar duela, bai? Eta bigarren gakoa lehen hasieran esan dugun bezala harremanen arloa. Bai? Nik horri gehituko nioke ez, plangintzan gauza orekarekin... Barkatu. Orekarekin erlazio daukaten gai guzti hauek plangintzan jorratzen dira, eta lehenengo galdera da ere plangintza hori zertako egiten den, ez? Nik inguru hau ez dut ezagutzen, baina susmoa da
Azkenen hemen egin nahi izan futbol zelai hori, herri txiki bada, ziurrenik ez dauzka baliabide nahikorik, orduan hirigintzak, beste mekanismo batzuk ere badauzka, baina hirigintza beste gauza batzun artean ere erantzuten dut ekonomikoki aurre egiteko interes jakin batzuri, ez? Orduan, esan duna, ez? Zer da, lehenengo jakin behar dugu zergatik egiten dugu plangintza hori, eta daude dinamika asko azkenen bukatzen dutenak etxe bizitzak iten, inulako bestelako hausnarketarik gabe, ez? Orduan guzti hori mahai gainean jarri behar da, netzako adibidea oso argia da, kanpo flor horrek eragindu ulertzen dut guzti hori, ez? Eta hurrengoa norak azalduko duena hobeto, harremanak erdigunean jartzearena, zertarako harremanak, zertan laguntzen du arnasgunetan harremanak erdigunean edo harremanetarako arkitektura bat egiteak, ez? Azkenean, hizkuntza transmisiorako etorri berri eta lehenagoti zeudenen arteko integraziorako elkarrizketak egoteko besteik ez bada, eta herri biziak izateko beharrezkoak dira harremanetarako espazioak, bai? Eta hori plangintzan, hirigintzan, jasota dago. Bigarren parte honetan pasatzen geha, ekarri nahi izan dugu pixkat adibide zehatzetara eta gauza, gai hauetan askotan orokorran hitz egiten da, orduan ekarri nahi izan ditugu adibideak, argazkiak, pixkat bisualizatzeko eta komentatzen dian gauza hauek. Harremanak erdigunean hitz egiterakoan gai asko jorratu zitezken, baina batzuk aukeratu ditugu. Lehenengo, nik uste klabe oso garrantzitsu bada, oinezko, auzo eta herriak behar ditugu. Ekarri dugu zita bat, uste hemen esplikatzen dela, pixkat zergatik oinezko izaera garrantzitsua den. Gizarte jarduera esanguratsuak, esperientzia biziak, elkarrizketak, lastanak, pertsonak zutik, eserita, etzanda edo oinez daudenean ematen dira. Bizitza oinez egiten da, bizitza ez da kotxean egiten. Egoera batek oinez bakarrik funtziona dezake kontakturako eta informazio aukera esanguratsu gisa. Nun norbanakoa gustora sentitzen baita eta esperimentatzeko, gelditzeko, parte hartzeko denbora dezake alakotan, ez? Halako espaziotan ematen da azkenen improvisaziorako, elkartopo egiteko, bizipen horiek eukitzeko, eta ari ganen komunitatea indartzea eta harremanak erdigunera ekartzeak holako espazioak garrantzitsua dira. Adibide hau da, Gipuzkoako herri batean, kale berdina da, hau da, lehen hola zegoen, kale nagusia eta oinezkotu zuten, ez? Ari gera, uste hausnarketa hor dejoala, ari gera erdiguneak oinezkotzen, nik uste denek bizitu dugula, ez da bai da aparte merkataritza eta bar, baina denek bizitu dugu nola aldatzen dian espazio horiek, baina esango nuke gero joera dagola ingurune berriak egiten dianean, auzo berriak egiten dianean, inertziak oso barneratuta daude hirigintzan eta joera dago, jarraitzeko lehenoko sistemakin, hasi beharren, berez oinezko diren espazioak sortzen, ez? Horrek ez du esan nahi kotxea ez dela iritsiko. Harremanekin daukan zerikusia, hau, da, ikerketa baten egindako azterketa bat, hau da kale bat, ez? Eta segun eta ze trafiko dagon, trafiko handia badago, hau aztertu zen, ez? Kale hontakoak beraien arteko harremanak zeuden gehiago, batatik bestera horretzian sortzen, ez? Elkartrukeak, ze muga hori zegon, aldiz trafiko murritzeko kalean, ez? Hor asko aberatsago dira harremanak, hartu emanak, parekoarekin eta barrez. Orduan, badauka kotxeari zentralidadea kentzearena ustez gakotako badala herri biziak eta harremanak indartzeko, ez? Kotxeak kentzearena ez du esan ezin dula pasa, ez? Hori evidentia da. Leku batzuta iritsi beharko du, baina ez guztitara. Eta esaten duna adibideak ekartzagatik, ez? Hau da, plangintza erreal bat, ez? Espazio bat etxebizitza batzuk egiteko. Hemen elkartu nahi zen, hemengo etxebizitzak eta hemengo kaskoarekin, ez? Hemen, egun, existitzen da errepide bat.
Orduan, galdera da, ez? Hemen jartzen duten, gakotako bat dagoen, bidesarea erabili hain evidentea dena, baina beharrezko alda beste kale errepide tankera horretako kale berri bat egitea, ez? Hori da galdera. Edo kotxeek egin dezakete, ez? Ibilbide hau eta inguru hau dena oinezko sortu, aparkalekuak hemen zentralizatu eta halako espazio bat sortu, ez? Ez da gauza, ez dakit apartekoa, baina uste eta hausnarketa horiek falta direla ze inertzia handiak daude hirigintza egiterakoan. Beste, hau gehiago hitz egiten da, baina azkenen bidesareak ere jerarkizatu egin behar dira, ez? Egongo dira eraztun nagusi batzuk, leku batzuk bertako, ez, autoak sartu daitezkenak, baina gainontzekoa oinezkoak. Horrek, hau da adibide bat, ez? Hemen, ez da oso ondo ikusten, baina kotxeak ondeaino iritsi zitezkeen, hemendikan ere pasa daitezke, baina azkenen ez dago lotura guzti hau eta tartean sortzen da bestelako espazio bat harremanetako eta komunitatea indartzeko balio dezakenak, ez? Guzti hori zertako, ez? Elkartopo egiteko kaleak, plazak, parkeak sortzeko. Badakigu hizkuntza ari gela eta harreman eta komunitatea bultzatzeko arkitekturak eta hirigintzak ez ditu sortzen harreman sozialak, baina noski asko lagundu edo zaildu dezakela, ez? Gako bat hortan, uste dut joera handi badagola, ze pasatzen ari da beko eraikinetako beko honekin, ez? Leheno bere garaian etxebizitzak egiten zian, kaskotan eta hola, ez? Herri txikitan badaude. Gaur egungo joera, gaina garajeak sortzen duten zeakin ere, halakoak denak ezagutuko dituzue. Hau garaje bada, orduan kalea bihurtzen da, dauka pareta bat, paretak ez du kalea, ez du bizitza, ez du komunitatea sortzen, ez du laguntzen, ez? Edo halako, berak Harritxuk azaldutako adibidean bezala, ez? Beko honean etxe bizitza egiten dira, baina etxe bizitza horiek altxaiten dira, pareta bat jartzen da. Orduan, uste dut, hirigintzan behar dela, hausnarketa bat ze pasatzen den beko honekin, ze erlazio zuzena daukate kalearekin. Apartatu india etxe bizitza blokeak edo etxe bizitzak kaletikan. Orduan, galdera hortan, ez? Zer egin ezako? Eta uste dut, honek lotura dauka, adibidez, etxe bizitza mota hauek lehenengo, ez? Izketaldian, hitz egin dian, individualismoaren hemen, noski etxe bizitza hauek eta merkatuari erantzuten diote halako etxe bizitzak, ez? Bekoinean, zure terrazakin, hobeto saltzen dira, garestigoa dira, jendeak nahi ditu, baina galdera da, ze ikuspegi txertatu behar da, ez? Merkatu eta individu horren, etxebizitza horren ikuspegia, edo hirigintzatik kalea sortu behar dugu, ez? Komunitatearen den kale hori sortzen saiatu behar dugu, ez? Orduan, beko honetan, hau izan daiteke aukera bat, bestelako etxebizitza batzuk egin daitezke, baldin eta etxebizitzak mantentzen baitugu beko honetan. Hemen azkenen, etxebizitza arten eta ja, hemen errepide egingo zen, tarteko espazioak sortu daitezke. Babesa sortzen dutenak, baina azkenen ez dezuna, ez dizuna derrigor, aukera ematen dizuna hori irekiago eta erlazio bisual bat egoteko, harreman bat egoteko kalea, ez, eta etxebizitzen artean, ez. Edo beko honetan, eta komunitatea indartze hortan, badira ere gaur egun, gero eta gehiago, izan beko honetan, eraikinaren ekipamenduak sartzea, ez. Halako espazioak, hemen, da eraikin bat, bizikleta gela hau izango zen, hemen daukate espazio bat, liburutegi, sukalde eta bar, hau zen lanerako espazio bat, hemen ez dago joera halakotako, baina nik uste, udaletatik eta hirigintza egiten dugunetatik, pentsatu behar dela beko hoinak ezin dugula oraingo bidetik jarraitu, baizik eta halako alderak eta aldatu behar dugula bide hontak, ze esaterako bizikleta gelak eta gaur egun derrigorrezkoak badira normatiba batzutan, Eusko Jaurlaritzak ere aurreikusten du hori sartzea,
baina sototara eramaten dira, ez? Eraman ditza, derrigortu ezagun, beko oinetan izan, honek sortzen du komunitatea eraikinean bertan, eta ze azkenen da, elkar, bakit gero kostatzen zaigula, baina elkar trukerako leku bat, ez? Eta kanpoarekiko ere beste erlazio bat sortzen du. Eraikin hontan, hau da, hemen parke bat zegoen, aur guztien jostailuak eta gordetzeko elementu bat, trizikloak, gaina elkarrekin erabiltzen dituztenak, izan garbigailuak, izan, baina honek beste frente bat, beste fatxada bat, beste dinamika batzuk sortzen ditu, eta hori da kontua, ez? Beko honetan, noski, komertzioa ere sustatu behar da, badakigu komertzioak ja, txikikako komertzioak ez daukala, ja zaila dela ustea, horregatik, eta gehiago herri txikiak eta arnasguneak argi daukagu herri txikia direla, hor zaitasuna daudela, beste dinamika batzuk, eta erosketa eta supermerkatuak sortzen dialako. Orduan, beste hausnarketa da, beko oinoietan akaso plangintzatik esan beharren horiek komertziak direla, komertzioak esan nahi du diala elementu pribatuak non pertsona batek hor zerbitzu bat jarri nahi baldin badu aurre egin behar dio ere, ez? Hori erosteari, alokatzeari dena delakoa. Akaso elementu horiek izan behar dute dotazio, irigintzen esatea komunitarioak, nun udaletxeak jasotzen ditu, eta hor bestelako dinamikak sortu daitezke izan erabilera publikorako erabili baldin, eta beharra baldin badago, edo komunitatari lagapen bidez edo zer zerbitzutarako ematen duena, ez? Esaten dut, bizirik mantentzeko beko oinoiek gehi komunitateari garatzeko leheno garapen jasangarria eta ekonomikoa aipatzen zanean, halako espazioak eukitzeko ere udalak, aukera horiek eskaintzeko, ez? Eta ez jarraitzeko lehenoko inertzia horiekin, ikusi ditugun etxe bizitza eta pareta, ez? Joera horrekin. Noski, ekipamendu eta zerbitzu sarea zinbestekoa da, komunitateari eusteko, herritarren autonomia eta kaleko bizitzari eusteko. Hau da, EHko ikerketa talde baten egin dugun parte hartze prozesu baten hausnarketen genunean ekipamendu buruz, ez? Planteatzen zian behar batzuk eta bertakoekin zeri ematen zitzaion garrantzia, ez? Eta han argi zeukatena beharra etzegon, ez dago gaur egun, komunitate horretan, denda azoka hitzeiten zuten, baino hitzeiten zuten bilgune kultura, dena delako hori eskatzen zuten zen, ez daukagu elkar topatzeko, elkar aurkitzeko, aurren parkeaz gain, ez daukagun aurkitu adina ezberdinetako jendeak, etnia ezberdinetako jendeak, ez daukagun topatu, ez? Eta ezinbestekoa dira gertuko, ematen duten zerbitzuagatik, baino komunitatea sortzeko behar dian horretako, ez? Eta gero, azkena aipatuko nuke, auzo eta herrien eta kaleen birnaturalizazioa, Harritxuk jarri duen adibidean ere, ikusten kale baten zuhaitzak eta bestelako, behintzat goixotasun bat, eta joera da, olako, plazak o denakoak egitea, plaza gogorrak, zuhaitzak ere desagertzen nahi dira, kale honetan ez dago zuhaitz bat bera ere. Esan nahi hor, nahi baldin badezu joan etorriak oinezkoak sortzea, norbait hemen eseritzea, halako elementuak ere nik uste ezinbestekoan behar dira. Sortu daitezkelako halako espazioak, uste beste aukera askoz gehiago eskaintzen dituztela, beste aberastasun bat, eta gainera, halako espazioak berdegunak merkegoak dira. Hori hala da. Orduan, leheno aipatu ditun, inertzia txiki asko uste aldatu behar direla. Zesan ez, olako espazioetaz. Eta guzti hau, pentsatu genuen interesgarria izan zitekela, leheno kontzeptu hauek eramatea, Harritxuk aurkeztu duen adibide hortan,
Ez, nik bota ditut ideia batzu, baina pentsatu, ingo dugu ariketa bat nola hobeto adibide hau. Hasieran pentsatu genuen igual zuei galdetzea, ez dakit animatuko zaten, bestela guk egingo dugu. Norbait dauka, hola, proposamen bat? Bueno, hitz egingo duguna da pixkat harremanen eta gehiago espazio eta formak eta nolakoak diran. Arritxuk azaldu ditu orekako elementu guzti horiek, horiek dira, lehenengo galdera da zeri erantzuten dion honek, lehen esan detena, gero orekako zenbat etxe mota, nun eta bar horiek zinbestekoak dira. Eta formaldetik hitz egiten badugu, hemen, lehen esan duguna, esaterako, hemen zegoen kale bat, autoak eta bazitezketea, hemen beste bat sortu zen, hemen espazio, asfalto, espazio hori. Bai, baina, esan nahi ez dagoela ez da definituta. Orduan galdera, eta kale hau da, tankera ontakoa, hau da kalea. Ezin alda bazter batera eraman ados honea iritsi behar dute autoek, hemen aparkaleko bat sortu beharko da, kanpo futbolari erantzuten diona, eta bar, eta bar. Ezin aldira honea bazter batera ekarri. Eta erdigune hontan, bestelako espazio, oinezko bat sortu ez dagona, hain baldintzatuta, ezkenen aparkalekoa, errepidea, eta bar, eta bar. Zer relazio dauka egun dagoenarekin lotura hauek egongo litake oinez, lotura hau ere noski garrantzitsua da, hemen autobus geltokia dago. Beraz, ez nahi sartzen etxe izako burutan, Akaso etxe bizitzak antolatu beharren hemen, antolatu daitezke espazio, amankomun guzti horren inguruan sortu referentziazko espazio bat eta errepide hori alde batera utzi. Hau mugitu da dena, laranjazia dauden ekipamenduak, kaso dena ariketa azkar bat, baina beko hauetan sortu daiteke beste ekipamendu bat, hemen denda bat, hemen erreferentziazko, igual plaza gogorrago bat dana, ekipamendu guzti hauetatik gertu, noski espazio zentral guzti hori, auzo guztia biltzen duna, bestelako bernaturalizazioa, Orduan, ariketa azkar bat zan, baina da pixkat esaten dituan inertzia horiei, kontrapuntu bat jartzeko, uste klabea dela hemen azkenen espazio etxe bizitzak barnuka dela behiratzen dute, espazio pribatu bat sortzen dute, errepide honek dena baldintzatzen du, berdegune bat jarri behartzen, baina uste dut hemen ez dagoela inongo intentzio hori hor jarri da eta listo. Orduan, badaude hausnarketarako eta esaten dena, honekin ez dezu, akaso ez dezu lortuko harreman, ez dakit, hemengoak segun eta nola bizi diran, akaso ere ez dira harremanduko frentekokin, baino espazioak lagundu dezake. Eta hirigintzak lagundu dezake guzti hortan, eta indartu, komunitatea indartzea, individualismo, edo azkenen nik nire piztina, nire etxean, nire tal, horrekin baino, Eta hoxe. Bai, igual bukaeran esan nahi gendun hor esaldi hori, behan jartzen duen esaldi hori, Eta euskararentzat ona dana, herriarentzat ere ona dala. Eta idea hori ere nabarmentzea nahi genuke, ematen du bestela momentu batean kontrajarrita egon behar duela, edo ez da izer, edo bestelako gauza batzuk eskatzen ari garena. Baina integrazioa, harremanak, oreka eta bestelakoak errazten dituzten espazioak herriarentzat onak dira bere horretan. Eta nahi genuen, idea horrekin amaitzea. Ez da, galderari badagoen edo...